Bale, kaixo, nire kasuari dagokionez ni Jamankutz Fundazioan ari naiz lanean, hemen Jakaltenangoko udalerrian, gaudela kokatuta Guatemalako iparraldean, justu Mexikoko mugatik nahiko gertu, eta nahiko urrun toki guztietatik. Jamankutz Fundazioan iten duguna, irabazi asmori gabeko fundazio bat gara, daite dutena, bada pixkat, bosartatzen ditugu, badirela ingurumenaren zaintza, hezkuntza, kultura eta kirola, osasuna eta finantzak da pixkat horren inguruan formazioak emon. Eta bestetik, harritu nagoena, azken finean, ez oso desberdina dela, oporretan ibiltzea toki batean, edo ja lanean modu finkoago batean, da gauza asko ikuste dituzu, ez? Hemen lanean ibiltzeari esker, hasteko guk dakagu lanera, baino askoz ere lanera desberdinagoa dakatela, bereziki lasaiagoa, pausoagoa, da baita positiboki harritu nagoena, da fundazioaren proiektu desberdinek bilatze dutena, eta lortzen dutena, kasu gehienetan, biztanleria da populazio inplikatzea dala, ez? Eta beraien beharretara moldatzea, eta ja bukatzeko etorkizunera begira, oso lagungarria iruditzen zait hau esalako esperientzia bat eukitzeak, ez? Azken finean irakaste dizu testu inguru eta toki desberdinetara moldatzen, eta toki eta testu inguru hauetan laniten baita.